Bueno, nire txanda da zuei bazkaltzera joateko baimena ematia. Eta lasai, laburra ingo dugu izan ere nik ezer berririk ez dizuet esango, nik esango dizuetena, eakutsiko dizuetana da, zuek eta guk elkarrekin egin dugun ibilbidea teknologia berrien mundu honetan azken 15 urtetan. 15 urte asko dira, bino dagoeneko urte batzu ditugu nahi oso harin pasatzen zaizkigun urteak dira. Badirudi, oaingo une honetan, gauden honetan duguna dela, orduan ere genuena, baina holako zera bat egingo dugu, hori ikusteko revival pixke bat egingo dugu. Nola nahi ere, Maitek eakutsi digu teknologia berrien mundua gozatzeko, gaiarekin gozatzeko. Guk teknologia berrien mundua erabili dugu besteetaz gozatu ahal izateko, alegia, bestela nekagarriak, bestela ordu asko eta alegin handiak ematen dizkiguten lanak ahalik eta moduik arinenean egiteko, ahalik eta gutxien errepikatu behar izateko, eta ahalik eta etekin handiena atera ahal izateko. Horretarako saiatu gara behintzat gu teknologia berriak erabiltzen. Besteak beste ere, beste helburuetako bada, kartunaldi hauekin egiten duguna urtero izaten da, asko gaude eta elkarrekin gauden horiek presentzia fisiko bat izatea eta elkarri ikustea, eta honekin ere ikustea makinen atzetik, hainbestetan madarikatzen duzuten horien atzetik, zeintzuk gauden, arpegia jartzea. Neroni naukazute, ez nago bakarrik makinaren atzean, Ire dugu, Aitzol dugu, Josu dugu, eta Neronire nago. Beraz jakintzazute gu gaudela, erruki pixka bat euki, eta badakigu guztietan ez ditugula madarikazioa jasotzen, noizik eta den eskerronak ere jasotzen ditugu izan ere, batzutan iruditzen zaizuen magia egiten dugula. Ez da besterik teknologia berriak ematen dizkigutenak, erabili besterik ez dugu egiten. Jakin, badakizute, lehenagot izatetenak, proiektu hauetan duela 15 urte hasi ginenean, zeinen garrantzia duten plangintza egitea, egoeraren azterketa egitea, jakitea non gauden, jakitea nora guazen jakiteko ze urrats eman behar ditugu, noiek nola egin, bestei nola azaldu, nola implikatu guztiak, eta bar. Eta ze garrantzitsua den datuak biltzea, bilerak egitea, azalpenak ematea, eta horrela hasi ginen, arkatza eta papela hartuta, ekarri ez dudan, baino gogoan izango duzuten, paperezko galdekizun galdetegi, zera datuak betetze eta olakoetkin. Hori pasatzen genuen fitxaliburu batera, eta bar. Hor, askotan haserre ibiltzen ginen izan ere, denbora asko behar izaten genuen, behar genituen datu guztiak biltzeko, sistematizatzeko, azaltzeko, ondorioak ateratzeko. Eta ia urtea ematen genuen horretan, ez genuen denborek izaten eragitzeko. Pixkanaka teknologiak aurrera egin duten einean eta gure zerak trebetasunek ere aurrera egin duten horrean gainera egin izan duguna da sortzen joan guretzat neurrira egindako soinekua. Sortzen joan gure premietara egokitutako tresnak, guretzako baliagarriak zienak. Sorkuntza lana, Maitek aipatu du, Arantxak aipatu du, Jonek aipatu du, hau da, kondenatuta gaude edo zein esparrutan sortzen lanetan jardutea. Eta kondena da, baino bedeinkapena da aldi berean. Hori egiten trebea gera, agian ez gara intrebea gero, estimatzen egiten duguna eta zabaltzen egiten duguna. Baina, aigea, hortan ere aigea. Beraz, paperetik eta lapitzetik abiatuta, gero pasaginen, dagoeneko agortuta dagoen, baina guztiek eskutan zea batean izan duzuten, tarte batean izan duzuten beste tresna marabilloso honetara. Liburukila, zerak, taulak, CD bat, ez dakit Bartzelonan egin behar izan zuten CD bat, ikastetxeetara eraman, bakoitzaren ordenadorean instalatu, gero disketeetan guri bidali datuak, datuekin batera virusak eta zera guztiak, laborategian sartu, ekarri, oie guztiak, urrats hori ere eman genuen. Eta hori abantaila handia izan duzen, eta horrek lagundu zigun, bilera batzuk gutxiago egiten,
eta denbora pixka bat gehiago izaten hausnartzeko eta jarduteko. Batetik, Jonek eta aipatu diguten hausnarrian jarduteko eta Anak eta erakutsi diguten jarduneai ekiteko. Aurrera egin dugu, eredua ez da aldatu, irizpideak ez dira aldatu direnak dira baliabideak, dira tresnak, dira bitartekoak, dira formak, dira etiketak, nahi baldin baduzute, gero eta errezagoa daukagu, gero eta arinago egin dezakegu, gero eta denbora laburrago eman dezakegu datu bilketatan eta bileretan, baina gero eta datu gehiago ditugu, eta gero eta datu hobeak ditugu. Eta gero eta ezkutuago daukagu baita ere ditugun datu guztiak, ikusten duzuten hori da, ze datu ditugun, baina hori horrela dagoeneko ez dugu ikusten. Hoi ja tripak bilakatu dira, ikusten ditugu beste hainbat elementu. Teknologia berriei esker, eta teknologia berriei esker, noizik eta behin egiten dugu topo. Eta maite sare sozialeko aurpegi ezagunenetakoa dugun bezala eta erantza ere badugun ez eta guztiak ere bagabiltzan ez eta ni ere guztietan nabil eta guztietan gainera euskalduno garenok erantzunkizun berezia daukagu egoteko toki guztietan eta gainera presente egiteko zera arantzak zion lotxagabe punto batekin ez da, lotxik ez izanaz eta aktibo parte hartuaz, presentziak ezinbestekoa behar duela izan, besteak erakartzeko eta aurrera egin ahal izateko, ez da. Zera nik izan du nuen lehen sare soziala Ulibarri izan du zen. Ze intentzio horrekin sortu ez baldin bazen ere, sare sozial bilakatu da ulibarri.info. Zergatik, sortu baldin bazen, hau beste tresnetakoa dugu, mintzagrama, ikusi lehen nola formulak eta eskuz egin behar genituen, eta nola aldatu den zera itxura, baino finean orain zenbatez arinago egin dezakegu lehen asko eskatzen ziguna. Esaten genuen, sare sozialaren esaten genuen, zergatik, sasoi batean abiatu baldin baginen, hain nekagarriak ziren eta alegina eskatzen ziguten eta sakabanatuta genitxun datuak biltzeko eta horiek modu ordenatuan forma emateko eta plangintzak egin ahal izateko eta gero ebaluatu ahal izateko tresnak sortze horretan, hor dugu, barne horretan, berdez ikusten duzuten horretan, daukagu plangintzarako tresnak ditugu, ebaluaketarako tresnak ditugu, horiek diseinatzeko, horiek gauzatzeko, horien gainean hausnartzeko, horiek ebaluatzeko, baina baita administrazioak ebaluatzeko ere, baita berritzeguneetatik jarraipena egiteko ere, baita bakarri gaude eta talde oso honetan gaude, bakoitzat dugu guria, baina gure berritzeguneko arduradunak ditugu guztiona, eta Euskara Zerbitzuko buruek daukate gainontzeko guztiena. Beraz, bakarri gaude, baina talde handi baten kide ere bagera. Eta dagoeneko ez gaude soilik neurketa tresnetan, plangintza tresnetan eta ebaluaketa tresnetan. Baditzugu baita ere foroak horrekin zuzenean lotutakoak, baina baita albistegiak ere bai. Eta zeharka joan gera sortzen sare oso bat horren inguruan, baliapideak eskaintzen dizkigutenak, gutako bakoitzak sortzen ditugun elementuak bertan presente izateko eta guztiontzako partitu ahal izateko. Beraz, sortu da baita ere partitzeko gune bat. Eta hori da batetik dokumentazioaren atala, hori da baita ere sartu bezain laizter eremu publikoan antzematen dugun jarduera bildumaren atala, hori da baita ere egutegiak kudeaketarako baliagarria zaiguna, albistegia aipatu dugun bezala, lanerako tresnak ere, lantaldeenak ere hor ditugu, eta badaukagu baita ere etengabeko prestakuntzarako batetik
tresnak berak eskatzen diguna, zenta askotan aipatu izan dugu, dagoeneko nik uste dut etiketa bilakatu den bataio digitalarena, ez da askorentzat, batez ere adin bat daukagun ontzako, ulibarri.info nola izan den, bataio komatxo artean bataio digitala alegia lehen bizikoz, xagua, xagu txiki, xagu maite dagoeneko gehienek erabiltzen ez dutenak, aztekin ondek ere, nik oraindik bai. Erabiltzeko lehen saiakera askorentzako hau izan duzen, Ulibarri izan duzen, ezta. Beraz, zeharka ere lortu izan duguna da alfabetatze funtzionala teknologia berrietan. Etzen helburua, baina bide batez lortu duguna da. Eta lortu duguna baita ere bada telefonotik postara pasatzea. Eta lortu dugu beraz, alfabetatzea baita ere beste hizkuntzatan. Ez da gauza bera telefonoz hitz egitea, ez da gauza bera saioa idaztea, edo ez da gauza bera posta elektronikoz mezuak idaztea guztiok dakigu, eta guztiak izan ditugu esperientzia honak eta txarrak, guztiak izan ditugu haserrealdiak eta guztiak tonua, komunikazio, ezberbazko komunikaziorik gauza asko esan nahi ditu demora laburrean. Ezberbazko komunikaziorik ez daukagu e-posta bitartez, orduan, tentu zibili behar dugu, erne bili behar dugu, beste kode bada. Eta bide batez erabiltzen ikasi dugun beste kode bada aldi berean ere bai. Horrekin batera ere, baditugu onlaineko prestakuntzarako tresnak Moodlea daukagu hor, integratuta, eta beraz, dagoeneko ikusten dugu nola abiatu ginen, datuak biltzeko premia batetik modu batean sistematizatua ahal izateko ezinbestean egin behar genituen normalizaziorako plangintzak eta nola bilakatu zaigun sare oso bat eta nola honek eskaini digun aukera nekagarriak eta ezinbestekoak diren lanak ahalik eta moduik erosoenean eta eraginkorrenean egin ahal izateko eta aldi berean beste leiho batzuk ere zabaldu dizkigun. Horiek guztiak dira beste diapositiba honetan laburbilduta agertu nahi izan ditudanak, beraz, erabiltzen ditugu egun planifikatzeko eta ebaluatzeko, erabiltzen dugu baita ere sistematizatzeko eta erabiltzen dugu komunikatzeko. Sistematizazioa diogu zergatik, bestela bakoitzak errepikatu beharko genulako sorkuntza lana, gutako bakoitzak plangintza egiterako orduan, eta tresnek eskaintzen digutena da eredu bat, eskaintzen digutena da bide bat, eskaintzen digutena da hainbat baliabide, guk errepikatu beharrez izateko bestela egin beharko genituzken hainbat eta hainbat eta hainbat urrats. Aukera izateko beraz jarduteko. Eta jardun horretan gero Pablok eta azaldu dizkiguten emaitzetako azterketak eta ikerketak egin ahal izateko aukerak ere ematen dizkigute. Dagoeneko 15 urte da amazkigu, hasieran borondatezkoa zen honelako tresnak erabiltzea, egun sistematizatuta daukagu, egun guztiek erabiltzen dugu, eta egun nekez gainera irudikatuko genuke hauen erabilararek gabeko lana. Eta horrek aldi berean ematen digun aukera da guztien argazkiak eduki ahal izatea eta lehen hainbat ehundaka datu agertzen zitzaizkigun bezala biderkatzailea da guztiok sartzen dituzute hemen zuen guztionak 200 gora ikastetxe gaude pentsa zenbat milaka ikasle eta pentsa zenbat pertsona dauden bertan islatuta. 100 milaka datu ditugu dagoeneko eta horrek ematen diguna da itzelezko fidagarritasuna, aztertzeko prozesuak nolakoak diran, arakatu ahal izateko eta ikertzeko zera desberdin, ikuspegi desberdinetatik. Hortik ez da hori zuen eginkizuna, baina horrela egiten dugunez, adituen eginkizuna bai izan diteke eta horregatik orain lotzen dut urrengo urratsarekin, galdetu zidaten urratsarekin zela, erronkak aurrera begira zer. Honek ikaragarrizko tresna eta errementak ematen dizkigu besteak beste egiten dugunaren gainean hausnartzeko, ikertzeko. Ikusteko ze urrats ematen ari garen eta ematen ari garen hoiek, ematen ari garen hoiek guztietan, asko bai dira zuetako bakoitzak ematen baititzu, zeintzuk dira ongien emanak daudenak eta hoiek berriz zeuei itzuli. Zeuei itzuli zeuek ikuste ezazuten,
egiten duzutenetik, zer den ongien egiten duzutena eta zer den agian moldatu zuzendu eta erabaki daitekeena. Hortik komunikazioa ere bai. Komunikazioa baino dagoeneko egiten ari zareten horrek duen garrantzia izanikan, dagoeneko pekatua litzateke komunikazio hori bakarrik gure baitan gelditzea. Iritsi da garaia komunikazio hori zabaltzeko. Guk honelakoak sortua ahal izan ditugu beste esperientziatan oinarritu izan garelako, besteak beste nausiki Quebec esango nuke, Katalunia ere bai, geurea sortu dugu, geure zeraetara, premietara egokituta hortarako lujoa izan ahal izan dugu, eta erantzunkizuna dugu orain gainerakoei eskaintzeko. Askotan ez dugu etxean egiten duguna estimatzen, baina olako tamainako esperientziarik gutxitan egongo dira eginak, hezkuntza formalean estatuan, Euskal Herrian zesanik ez, estatuan esango nuke ez dagoela halako tamainakorik, eta dagoeneko mundu zabalean ere egoera gutxituak bizi dituzten taldeetan eta are gutxiago hezkuntza munduan ez dago askorik. Ez dago askorik eta ez olako tamainakorik. Bada garaia sistematizazio horietatik ari gera dagoeneko 15 urte ditugu, dagoeneko datuak ari gera lortzen eta aurrera begira hori ere dudarik gabe etengabeko egokitzapenean jarraitzuko dugu, baina baita ere ondorioak ateratzen eta besteei ekarpenak egiten. Badugu beste nor lagundu, gu lagundu gaituzten bezala. Dagoeneko aurki hemendik ere, zeharkago edo zuzenago doktorautza tesi bat ere ez dakit non daukagun, baina aurki izango dugu, dagoeneko baditugu horrelakoak egitxerik eta gainera besteak beste internetek eskaintzen digun beste zera bat, leiho bat erabil genezake eskaintzeko guk ere honelakoak. Zuek egiten duzuten hori baita oso garrantzitsua eta emankorra dagoeneko. Hortik ezinbestean ikasi dezakegu honela egiten ari garelako, horrek eskaintzen diguna, teknologia berriek eskaintzen digutena da, egiten dugunetik guztiok ikasi ahal izatea, baina baita gainerakoei eskaintzea ere, eta erronketan hori aipatzen izuen, etengabeko eguneratze eta prestaketa horretan aztertu eta ikertzea, eta hoien emaitzak lehenik eta behin guretzako, gure eguneroko lanerako baliagarriak izatea aurrera egiteko, komunikatu, barrura begira, barrura gure sare zabal honetan, barrura begira ezinbestekoa da, baina dagoeneko hasi gintezke baita ere kanpora begira. Eta honek eskaintzen diguna, eta behintzat horretan saiatzen gara, eta zeuen ekarpenei esker zuzenketak egiten ditugu, moldaketak egiten ditugu, eta jarraitu behar dugu, zeuen premiak entzunaz hori horrela izateko saiatzen garena da, guztientzako baliagarria den tresna izaten, baina baita bakoitzarentzako ere. Zan ere, hori baita erronkarik zailena, hau da, guztientzako baliagarria izatea, baina bakoitzarentzako ze oso desberdinak gara, guztiok, maila desberdinak, sare desberdinak, eremu soziolinguistiko desberdinak, desberdintasun guztiak ditugu elkarrekin, baino frogatzen diguna da elkarrekin aurrera egin dezakegula, bakoitzaren ezaugarriak bazterrean utzi gabe eta aurrerako erronka nagusienetakoare jarraitzuko du izaten guztientzako baliagarria izatea, bakoitzarentzako baliagarria izanik eta gure lanerako erraztzailea izatea. Eta hori izango litzateke, ez dakit oso modu fidelean edo ez, saiatu izan naizena elkarrekin egin dugun 15 urte hauen argazkitxoa ekartzen. Eskerrik asko.